azkenian gaitu laguntalde bat, eta zelai barruan da geho zelaitik kanpo batea jarraitzea, afaia egiten bestia, eta nik uste horrek kiston garrantzi hartzekela zelai barruan, da asko notatzekela hori. Gu Orezko bigarren mailako Zarautz rugby taldeak gara. Hasieratik helburu bezala bai jarri genuen elite fase edo ligila horta sartzea, baina bai pixka joan gila urtean zehar bai partiduz partidu pixkanaka sinisten posible zala. Hasieran lehenengo partiduak irabazi, ja ikusi pixkanaka nola posible genuen igoera multzo hortan, eliteko fase hortan sartzea, da behin hor sartuta, helburua jarri izan etxean indartzu ditia, lortu genuen eta kanpoan altzian puntuak biltzea. Eta pixkanaka joan ikusten semifinal horieta iristeko aukera horik jota real osala, gure guztiz espero ez genuen zerbait izan zen, eta presioi gabe, baina ilusio handiak. Ekipo bat bastante gaztia, herriko jende desentekin, da kanpokoak dian ere bai urte batzu da hemen, orduan azkenean da urte desentetako lana pixkat lehengo urtean hasi zala bere frutuak ematen, estafian prestatzaile fisiko bat sartu genuen, entrenatzaile aldatu zen, gauzak hobeto egiten hasi ginen, lan gehiokin, eta azkenean horre gehitzea duzu aurreko urtetik indadatorren landana, frutuak emaitzak ikusten hastea. Pixkanaka, bai lehengo urtean izugarrizko buma ontzala, batez ere igoera fase horta iritsi ginean, herria gazaliak ere bai izugarri erantzun zuen, da azti larumatero betia ikustia gurire beste indar bat eman izan dugu. Ez dakit, ilusioa egite sari bat jasotzea ikustia indezun lan guzti horren, nahiz eta ez euki emaitza bat deporti batetik, ez genuen lortu igotzea puntu bakarragatik, baina bentsat rekonozimentu bat edo jasotzula ilusioa egiteu.